no, berdin. Zer mauz? Ondo. Ondo? Zude bai. Ondo, San Beharko, izena nola zu? Nik, Bibiana, baino Bibi deitzetea. Bibiana baino Bibi, ni Mikel urtasotako. Ba, eskarrik asko. Bai. Bibi izena nola, ez da esan duzuna, ez da, hemen inguru dutana. Ez, hemen ez da izango. Hoi nire amandriek, Bibiana zuen zena. Aiba. Haren amandriek Bibiana hemen zuen. Aiba. Eta haren aurrekoak, osak genin laugarre generazioa. Laugarre generazioa Bibiana izenak. Bai. Jaino, atrabentzia ez bada bedi zenbat urtezkazu. Esatian lan, Eta esan nizu botatzeko zenbat? Zerile bota, digo? Inbido, Irudo eta zazpiola? Bai, azkeneko, Beste zortzi gehiago. Beste zortzi gehiago? Ez da gehiago izango, bai? Ez du baten? Ez, nik zintu nik iru eta mort urte. Arki asko zaude. Bai. Bibi, galdera bat, zu mentxe ibiltzen, ikusi zaitu gaurta, txandarra eta saldezu ibiltzen. Ez. Ni beti honakin. Beti gonakin? Nei, beti honakin. Beti gonakin? Bai. Baina ez pentsatu, herri jontan, lehen da biziko indekoan, galtzak nintzen, Ez da nire. Bai. Adunan, lehen da biziko. Emakumia galtzak antzitsuna, zu? Bai. 15 urtetik, 16 urte bitartean. Adios. Eta orduan bakizu zatik genituen, claro, guke gehizik eta ugitzek genuen da, eta bakizu, izaten arbola genizkoa, baten gonako lata, urna, bestaldeatu. Nazkatu nintzen. Eta behin esan nire nitzien, galtzekin behar nituen. Adios, galtzak. Eta nahi batek esan ziren, nik erregalatuko ziren, gorri horrik. Adios, galtzak horrik. Bai, baina guen diztizk erregalatu, Horik ez? Gaur arte. Gaur arte. Bai, baina ordu nituen, onako bombatxo tela urdu nitugu. Ola nituen gerren gomakin, zenituen kendu deite. Goizia jantzitza, ja. Beti galtzakin, orduan. Eta enbete erreko jendi nintzak kontuatu ikusi. Errekoa kontuatu. Bai. Adios. Torreko bibiza, galtza jantzi. Adios. Ez da gizata mani muti behar, emate menulatu, ez da gizata jende komenta jola. Eta, behin amak esan ziren, ez da gizerta. Apesan etxea bintzat, zerretan enkargu bakin. Jantzitu galtzak. Apa izan? Da, Adios. ati ene timbre honun horien da, ati erik jola. Hola xe jantzit. Baina eskolar da, zer da hori. Hori aldan eskatxe bate jantzila. Orduan apizidi, bai jauna, ez jauna, zan bierda. Da, ez jauna. Ba, gauz bat esan duzu, berriz nire etxe etorri behar baldi mazu, beste jantzi batekin torri, emakume jantzikin etorri, Bai jauna baita. Hala, enkargo banitu, da buelta eman etxea. Baina gero apizoi, hemendik apuntzen, zarautza eta joan gelditzen, behan guatan. Handikan urte bat eta nahiak esan zia, aizan, nahi alden gar zarautza jun. Don Juan eumenak itezien, eta nahi balimente eman guanak. Eta, bonitzen, ati egon eskania. Don Juan, etorri behi, aber hemen zein duen bisitan. Etorri zen, mas txulo que 25, gizazen alturo zen gainea, eta egokila, sombrero berrilekin, imarten dut, sotana de berrila, eta, bueno, mas txulo que sonriente. Saustarra gaineta. Hombre, eta esan ziren, Teresa, etorri zen txizone pixkat. Hala, etorri zen. Ara, ikustu lezu gue Teresa, ze guapa dagoen, traje pantalono nola deitze jozue, eta bero ditzen da. Ne hartien, ne baigatu, ne, amase urtekin. Bronka? Beste modu batea jantzita guteko, ineskanien ni baino, oita marrute, ila berre urte, zarregu eta, zea, galtzakin utzita, esatu nuen, esan nuen, ezin esan guztiak. Una de gaur bai, eta horregatik utzingoen. Bai. Gauza bat, aprobetxatzen kamara hemen dola, Don Juan izioz. Don Juan iruretako jena. Don Juan iruretako jena? Bai. Entzun, Bibik esan behar duna. Bai. Zeru, non galda behorri, baino, nik adunan bidik ez, baino gaientzeko denak galtza jantzaitu, Ui, zintzina piztorra. Togo izan martxa Bibi, noa zuaz? Bain, sardotea. Sardotea? Bai. Amaiketako itxea? Amaiketako itxea, bardi nire tortzen baldin ma pixkat lagunteitxea, pixkat garbitik eta... Lana ditxalde zu hemen? Bai. Bai? Bai. Launduko izan nahi bazu? Horrela pasuaz? Aitzak ilorte sardo pixkatango adeu. Aitzak ilapani ba, behintzat, bai? Bazen ba. Hoxe ba. Hau Zabaltegila? Bai. Zabala? Bai, Zabala behar jatzeu. Hoxe, jartzen. Ramon Zabala. 80 años. Eta zu hemen txibiltze salania? Ni hemen txe. Maia garbitu, sukalde garbitu, utzi garbitu. Danak? De todo. De todo. A ber, bain ikusko dez, zardo zema gustatzen dut zuri. Bueno, kategoria. Txomixkat, Bai. Jo. Txot. Eta bildurete, hortxe, eta... Txot. Txot.
Baina bukatu ine, baina Bai, zizko, behin hasi bukatu, egin behar da, ezta? Bai, limpio. Maiz dagoa txikila. Maiz eta tragua txikila. Bai. Bibi, ikusi zaitut emakume Bai. saltsa askotan da ibilitako eta hola. Bai. Telebistan ateria, no? Ez da gila izango. Bai. ETB-ko anuntzio batien, Ebarreteko anuntzio batien. Ojo, al Cristo. Bai, ETB, anuncios de Olencero, 2007-2008. A ver, 2008, hauxe, agertzen zait. Adiós, umia korrika. A ver, bai. Ojo, Umia zure franko. zaude. Jo, no, azalduko, lehentxez da geixo. Azalduko nez. Ahora, bai. Velocidad de ritmo. Bai, oza, que txale banortatik erokitzu biarken duen eta boste lume, atzetik ginen. Adiós, impresionante da, Bibi. Tontamente deitu zieten. Bai, eta esperientzia nolako izan zen, Bibi. Ondo. Ondo guztua? Bai. Ja, artista ina zaude, hor, no? Bai, hoxe, artista. Beste trago edo geixo. Bai. Ez duk esan, bale? Zuk esan, venga, bueno, goazen ba. Txotx! Yapa. Txotx! Oida! Eso para muchos años, ¿eh? Pa muchos años. Ay, era para mí. Viva Bibi. Bueno. Trago garra, ondan dio, Trago garra, berriz, Hombre, abren que pizke, man bierda. Bai. Ja pizke, marcha hartzak garailean. Rodajiak. Oi, azela berriz, marcha jaure pizketak gero marcha hartzeko ondile. Bibi, gaztetan da, magina dantza indako eta izango zehazta. Nire guan hoxe gustatu izan duzipa. Bai. Nei tangua, eta balsak eta pasada horiek etoik. Pizkatola, alagarrau esaten. Bai, agarro, bai. Gaur egun ezin da, alagarrau dantza egin, zari bakizu, COVID eta kristua eta horatik. Hoxe. Eta, bueno, sueltu ondantzen goaldeu, Bibi, hoi da. Bete txotx bizken nire ondo. Bai, venga. Hau mendi, kambiatzeko, bai. Oso ondo. Hanka baten gainen ez unge honei, Ez, lasen. Jo, ni amaren txegurrak alien ikusteko esan. Nola bialdu zen du neu ezen bia. Jarra, Bibi. Kauen, zaz, hola bai, hola bai. Hola, pasaleik eleuna. Ba, hola pasadik eleuna. Bueno, Bibi, berzaikien, falta daigu. Guantan zin japalte belteu. Bai. Guantan zin belu. Sueltu egingo deu. Andre Madalen jarriko deu. Ez. Horko komponeta dio. Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aita zanian, ekarri zion, amak ordainduko dio. Batian! Batian! Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aita zanian, ekarri zion, amak ordainduko dio. Bueno. Eskarrik asko banagati, Bibi. Hoi da bizipoza, hoi da bibizipoza, biba la Bibi, esaten lan bezala. Emakume usarta Bibi, gaztia zanean, bueno, goina gaztia zea, garai batian, adunan pionera edo aintzintari ja, ausarta, galtza jarriz jun lehenengo emakumia. Eta gero adunan hainbeste apaizakin, apaiza bronka. Claro, con la iglesia hemos topado. Claro, imaginatu ze sentidu gutxi dako akazak, apaizak bizitza osua gona beltzakin. Jesukristo zintzilik minifalda txurillakin. Eta San Pankrazio, eskarlata jala bezala, kortinakin egindako soinekuakin. Eta gero bibiri bronka bota bihar. Jake apaiza hauteskundekin aukeratzen zen duen, apaizua mozion de zensura, Lehen komentatu jazu, anaiak esan zizula, galtza gorrik ekarriko zizkizula. Baina, oendik ez ditzu ekarri. Ba, nien nahi zuan aia, baina utzi jazu opari txiki bat iken. Beira, Bibi. Zutzako, Bibi. Bai. Bibi, gauza bat, etiketak daude, taila gaizki bani makazu eta kanbiatzeko. Hoi da. Gauza bat, oin emerik aurreak galtza jazen bat juzu, adunarrak kantatuko gue, pagadik Bibianari galtza gorriak ekarri. Eskarrik asko.